Bada ordua eta hasiera emango diogu, egun on guztioi. Lehenengo puntua, 2021eko ekainaren 17aren egindako aurreko bilerako akta onesteko proposamena, horrela badagokio. Norbaitek hitza hartu nahi du? Ez? Bueno, orduan, aho batez. Bigarrena, arloaren informazio orokorra. COVID dirulaguntzak 2021. Iñigo, mesedez. Bai, eskerrik asko. Voy a pasar a la información sobre la resolución del primer plazo de las ayudas extraordinarias 2021 de actividades económicas en Getxo, que es el punto 35 del acuerdo Getxo-Ekinez, y que comprende el plazo del 1 de enero al 10 de mayo. Por recordar, estas ayudas, lo que contemplaban eran cuatro situaciones: el cierre obligatorio de uno o varios sectores de la actividad establecido por imperativo legal, el confinamiento domiciliario de la población, el cierre perimetral del municipio de Getxo y, en último caso, el establecimiento de la hora de toque queda de las 8 o anterior, ¿vale? Respecto a este primer plazo, había 5 plazos en el 2021, este es el primero que se liquida. Ha habido 257 solicitudes, se han concedido 248, se han denegado 6 por diferentes motivos, han desistido 3 y expedientes anulados han sido 2. Se han concedido ayudas por valor de 324.680 euros y a diferentes sectores, entre ellos por cierre de sector a la hostelería, 138.725 euros, con una media de 801,88 euros de promedio. Por cierre perimetral a los taxis, 97.911 euros, una media de 2.277 euros. Alojamientos, 21.735, con una media de 4.347 euros. A empresas turísticas se ha destinado 66.309 euros, con una media de 2.455,89, lo que hace un total de 324.680 euros. Por dar unos datos por sectores, empresas turísticas son 27, alojamientos turísticos 5, taxis 43 y hostelería 173. Por el tipo de empresa, personas físicas han sido la mayoría, 144, comunidad de bienes, sociedad civiles, agrupaciones sin personal jurídica 29, y personas físicas 75. Vale. Por cierre de sector 173 y, como he dicho, la sumatoria por cierre perimetral 75. Vale. Y luego, si queréis más información, tengo el número de trabajadores, eso, si queréis algo más extendido, os la doy ahora, os la mando por escrito. Ah, ez dabil. Baina. Orain bai, orain bai. Bale, bai, guk idatziz jaso nahi dugu hori, baina idatziz jasotzeaz aparte eta aipatu duzunez Getxo Ekinezekin lotura daukana, guk gogora ekarri nahi dugu Getxo Ekinezekin, akordioaren barruan ere badagoe gobernantza partekatu sistema bat, eta gobernantza partekatu sistema horren barruan, zeuek eskatu zenuten, hainbat bilera egingo zirela Getxo Ekinezen jarraipena egiteko, eta eskatu zenuten lehenengo bilera ekainean izatea, horrela denbora izateko, pixkat, diru laguntzak eta gauzatzeko eta horien, ondorioak ikusteko. Uztaila bukatzear dago, eta ez da bilerarik egin. Orduan, gure ustez, Getxo Ekinezekin lotura daukan guztia gobernantza partekatutako, eredu horren barruan kokatu beharko genuke. Bilera bat beharrezkoa da eta oso berandu zabiltza ja horretarako, eta horrelako informazioak, eskertzen dugu hemen batzordean ematea, baina aldez aurretik, idatziz bidali behar duzue, gure ustez, eta desde luego idatziz behar dugula. Baina desde luego, Getxo Ekinez, aipatu duzu 35garren puntuan dagoela hori, eta nahiz eta irantzuk ezetz esan, 35garren puntuan dago hori, baina gobernantza partekatua ere akordio horren barruan dago. Eta, Getxo Ekinez sinatu zenean, Komentatu ziren bi edo hiru bilera egingo zirela, hori ezin zen komentarioa, eta ekainean egingo zela lehengo bilera. Ez da egin. Eta egia esateko Getxo Ekinez berez ez dakigu zein batzordean tratatu behar den. Agian honetan, agian antolaketan. Baina aprobetxatu egin duzula, eskertzen dugu hori, baina nahi dugu informazioa idatziz jaso, informazio guztia idatziz jaso nahi dugu, eta gero eskatzen dugu ja behin, sinatutakoa betetzea. Simplemente, quiero decir, como bien ha comentado Ibon, entendemos que esta información sobre Getxo Ekinez, aunque puntualmente, y aquí aparece parte, se va a dar, y así se va a hacer en la Comisión Informativa de Organización y Cuentas, y se determinará y allí se explicará qué fecha está prevista para que se reúna el Getxo Ekinez. Lo que sí nos ha parecido interesante, que en tanto en cuanto esa comisión de seguimiento, que es lo que dice el propio acuerdo, creo que se denomina así, comisión de seguimiento, se reúna, nos ha parecido interesante que cuando hay determinados elementos en cada una de las comisiones se vaya dando la información. Y también, independientemente que se quiera por escrito, como ya ha ofrecido el propio concejal, se pasará por escrito la información sin ningún problema. Y lo que se ha querido es, en tanto en cuanto se realice esa reunión, mantener informada a la comisión informativa en aquellas áreas si hay algo, como hemos venido haciendo precedentemente en otras comisiones, para que en el momento de esa comisión de seguimiento se tengan todos los datos, pero a medida que se van implementando esas acciones se vayan conociendo. Nos ha parecido un ejercicio de mayor transparencia, no solamente para los miembros que forman la comisión, sino para la ciudadanía en general, el que se pueda decir en las comisiones, sin perjuicio que, como he dicho al principio, se explicará la fecha de la reunión, la propuesta de fecha de reunión se hará en la comisión de organización. ¿Vale? Bale, guk eskertu dugu informazioa, baina esan dugu aprobetxatuz, bestea berandu datorrela. Eta beste hau bezala, beste hainbat gauza, horren beste informazioa jasotzen ez ditugun gauzetan ere, Getxo Ekinezekin, lotura daukatenak, horren inguruan. Eta egia den, ea gero ikusten den bilera horren data zein izango den. Bai, barkatu. Bai, Paula. Bai, eskerrik asko, egun on. Por nuestra parte también nos gustaría recibir esa información por escrito, porque ha sido bien difícil poder tomar con tanto lujo de detalles todos los datos, y que para la próxima, si se pudiera tener, aunque sea unos minutos antes de la propia comisión, nos parecería positivo, porque al final no es solo dar los datos, sino que los podamos analizar con antelación y poder hacer preguntas al respecto, por saber si parecen buenos datos o no, si nos parece un porcentaje alto o bajo en cada uno de los casos, y que se nos pueda dar alguna explicación más. Si no disponemos de los datos, es complicado que podamos entablar una conversación con ciertas dudas y con ciertas opiniones. Entonces, aparte de que ahora ya se han dado y que nos los puedan remitir lo antes posible por escrito, si para la próxima se pudiera hacer con un poquito de antelación a la comisión, estaría incluso mejor. Eskerrik asko. Si no hay ninguna pregunta en relación exactamente con la resolución de las ayudas, pasaríamos dentro de la información general al segundo punto, que es Getxo Bono. Iñigo. Bai, eskerrik asko. Vale, pues la campaña de Getxo Bono se inició, como sabéis, el 18 de junio, ¿no? Se emitió un volumen de 21.840 bonos de 50 euros y 15.840 bonos de 25 euros. A las 5 semanas de inicio de este año, los bonos dirigidos al consumo de comercio y servicios, como sabéis, había dos bonos, el hostelero y el que va a consumo y servicios, se han agotado esta misma semana. La semana pasada se agotó el bono de 50, cuando digo se agotó es adquirirlo, no canjeado, ¿eh? Luego os voy a dar algunos datos más de qué es lo que se ha canjeado y lo que no, ¿vale? Cabe decir que aproximadamente un 42% de todos estos bonos están sin canjear, están adquiridos pero sin canjear. Son bonos comprados por los consumidores que están esperando, a su canje de manera paulatina o por necesidades de compra que pueden ser más, por la campaña escolar o posteriores a estas fechas. En cuanto al bono de hostelería, decir que se adquiere, recordar que se adquiere en el establecimiento, que lleva un ritmo diferente de consumo al de comercio y servicios, y todavía podemos, obviamente, adquirirlo en establecimientos, ¿no? Y animamos a la ciudadanía a que los consuma. Los 259.200 euros aproximadamente de venta que tan necesarios serían para este sector. Y lo que sí quería aprovechar, bueno, es el agradecimiento sobre todo del compromiso de la ciudadanía que realmente nos ha desbordado en la adquisición de bonos. En 5 semanas, una campaña que teníamos pensado hacerla en bastante más periodo de tiempo. Por ejemplo, la del año pasado se alargó hasta diciembre y era un poco la línea que teníamos, pero este año ha sido un éxito de adquisición, por lo menos, y también de canje, ¿eh? En ese aspecto, quiero agradecer a la ciudadanía, quiero agradecer también a las asociaciones que están involucradas, especialmente Getxo Enpresa, que es la que lo gestiona, a Albortako Dendak, a Romo Bizirik, a Soge también, que han colaborado en esta difusión y en esta gestión, y también a todos los establecimientos, que como bien saben tenían una aplicación diferente y que han hecho un gran esfuerzo para que todas las personas puedan adquirirlo, y como así ha sido, ha sido un éxito de adquisición, ¿vale? En cuanto a datos más concretos, como os he comentado, el volumen que se ha canjeado está en los 901.000 euros. A ver si lo encuentro por aquí. En este bono, me refiero al de comercio y servicios, se han canjeado 901.125 euros. Cuando hablo de esta cuantía, me refiero al bono completo, a la parte privada y a la parte pública, de un total de casi 1.500.000 que tenemos, con lo cual la diferencia entre los 900.000 y el 1.488.000 está todavía en manos de bonos sin canjear, con lo cual habrá todavía bastantes canjeos en los establecimientos a lo largo de los siguientes meses. Y como os he comentado anteriormente, esto supone un 42% que está pendiente de canjear. Y luego el bono de hostelería, tiene un ritmo algo más lento, aunque por ahora se ha canjeado el bono de 15 casi un 20%, y el bono de 30 un 28%, ¿eh? Esos son los datos que se han canjeado en la hostelería, ¿eh? Por hacer hincapié, esto sí que nos va a hacer modificar el plan de comunicación, que luego sé que tenéis algunas preguntas, ¿no?, al respecto del plan de comunicación de ambos bonos, porque habrá partes que tendremos que retocar, en el sentido de que la publicidad de la adquisición del bono, ahora va a cambiar totalmente, y que tendremos que hacer un esfuerzo en el consumo de la hostelería, que va en un ritmo algo más lento. Si queréis voy contestando un poco a las preguntas que teníais, o queréis luego hacerlas. Como A ber, nire ustez, zeharo desberdinak dira, eh? Egin ditugun galdera komunikazio plangintzaren da, komunikazio plangintzaren kudeaketaren ingurukoa, ez getxo bonoaren kudeaketa. Orduan, zeharo gauza desberdinak dira, gure ustez, eh? Sí, si os parece, dejamos algunas cuestiones, se hará remisión a este punto del orden del día y si no, lo dejamos para el orden del día, siguiendo el orden del día que se planteaba. Si no hay ninguna otra pregunta más, bai, Ibon. Ez, gu honen inguruan soilik hausnarketa bat, guk atzo jaso genituen, eta gero ikusi dugu ez dala horrenbesterako, baina atzo jaso genituen dendari pare baten kexa esanez, jendeak bonoak erosten dituela eta orain ez dituela erabiltzen eta gero gordetzen dituela gabonetarako. Gero ikusi dugu ez dela horrenbesterako, baina bada un maila batean oraindik bonoak aldatu gabe dauzenak, eta hobekuntza modura agian aztertu daiteke horrelako kanpaina luzeak ezartzen direnean, nahiz eta kanpaina indarrean segitu, bonoak berak iraungitze data bat izatea. Hau da, gure ustez kanpaina honen helburua, nahiz eta herritarrei oso ondo datorkien, ez da herritarrak laguntzea, baizik eta dendariak laguntzea. Eta azkenean sortzen baldin badu ez, 42% hau gordetzen baldin bada, gero gabonetan erosteko, horrek nolabait dendariei, ez dio galerak eragingo dien, baina ez dio ekarriko espero zitekeen hobaria. Orduan, igual, hobakuntza moduan aztertzea hurrengorako bonoak berak iraungitze data izatea, hau da, erosi eta hilabete baterako aldatu egin behar duzu. Bestela, ze, claro, dendariek saldu nahi dute, beraiek badakite gabonetan salduko dutela. Saldu nahi dute urrian eta saldu nahi dute azaroan. Eta hori da, gure ustez, lortu behar dena. Besterik ez, hori, eskari bezala. Bien, recogemos luego. Entonces pasamos al tercer apartado, que sería el de convenio de colaboración Jata Ondo. Irantzu, mesedez. Bai, egun on. Bueno, oin aste 10 egun edo holan gutxi gora behera, ja ez dugu gogoratzen zehatz mehatz, alkateak aurkeztu eban Jata Ondogaz egindako hitzarmen bat. Hitzarmen honek daukan helburu nagusienetariko bat da, enpresa foruan hainbat enpresek eta adierazi dabenak, Flisaren inguruan, zeo zer egitea, ezagutzera emotea, eta bertan operatzen daben enpresen balioa be jartzea, ezta? Eta orduan, guzti honen helburua da, Flisa eta inguru guzti horretan daukagun ondare edo baliabide guztiak ezagutzera emotea eta jendeak disfrutatu dagiela. Era berean, ingurune horretan lan egiten daben enpresak be, euren lana be ezagutzera emotea. Euren ekintzak eta abar. Eta orduan, Getxok Flisaren zati bat dauka, baina ez, Getxo ez da Bizkaiko Flisaren zati osoa, baizik eta beste herri batzuk be badaukie hor zer esana. Getxok Getxo moduan lan egiten dau, baina inguruko beste herri guztiek ADR baten barruan dago sartuta. Hain zuzen be, Jata Ondo izeneko ADR horretan. Eta orduan, Getxok ADR horregaz egin dau hitzarmena, ingurune guzti hori ezagutzera emoteko eta balioan jartzeko hor daukagun berezitasun guzti guztiak. Helburua euren eta horretaz aparte ezagutzera emotea be, hor be argi eta garbi azaltzen da, kode etikoagaz bat egitea, orain dela batzorde batzuk ekarri neutzuezan, eta bialdu geuntzuen ez, kode etikoaren nondik norakoak, eta O D S-kaz bat be egiten dau honek. Jakin dakizuen moduan, hor urrezko iltzea daukagu Azkorriko hondartzan, esparru geologikoan oroigarri oso garrantzitsuena dana. Orduan, hitzarmen hori sinatu dugu. Horrek suposatzen dauena da, lehenengo fase honetan, hurrengo etorkizunean ikusiko dugu zelan, marka bat osatzea, hemen erakutsiko dutzuet apur bat dokumentazioa ekarri dutzuet, web orri bat jarri dugu, eta bertan inguruko informazio guztia egongo da, flisbizkaia puntu eus, ikus-entzunezko edukiak be sortuko dira, et, ja gutxi gora behera 75% ja eginda dago, eta mapa bat be diseinatu eta editatu da. Ale batzuk ekarri deutsuedaz ezagutu dagizuen, baina gutxi gora behera, esandakoa, ezta? Getxotik hasita eta Bakiora doan ibilbidea da, bertan ikusten da moduan, zeintzuk diren hor dagozan hitorik garrantzitsuenak edo lekurik aipagarrienak eta ingurune horretan egin daitekezan gauza guztiak. Beti ere, hemen markatzen dugu ez gutxi gora behera, puntu batetik besterako distantziak zelan dagozan, jendeak, ikusi dagian, ibilbide guztia egin leiken, zati bat, zenbat denbora behar izango dauen gutxi gora behera, bakoitzak bere txangoa, kudeatu dagian. Eta gero hemen atzean, enpresek egiten dabena guztia, hor iragarri da, eurek, erabiltzaileak eduki dagian. Eta gero hemen ingurugiroari buruzko, ohar garrantzitsu batzuk, esanez, gauzak itxi aurkitu dozuzan moduan, merienda badaroazu albal papela, zugaz eroan, holan aputxu bat, ingurugiroaren inguruko, kontzientzia be sortuz, ezta? Hainbat, hemen dagozan hainbat esparru, babestuta dagozalako. Eta sortu dan marka, hau da, Flis Bizkaia, eta honek egiten dauena da, itsasoan aurkitzen duguzanen labarren aputxu bat, irudia. Bale? Pasatuko deutsuedaz, eduki dagizu esan, ezagutu, eta abar. Aldundiak eta Eusko Jaurlaritzak diru lagundutako proiektua be bada. Eta inguruko enpresek be, enpresa foru horretan, eskatzen eben. Horretarako be, sare sozialak zabaldu doguz, eta bai Instagramen zein Facebooken, Flysch beko gioia Bizkaia eta bestea, Flysch Bizkaia. Horrek dira erabiltzaileak. Aurtengo aurrekontu osoa, osea, hitzarmen honetan dagoen aurrekontu osoa 33.000 euro dira eta 30% Getxori dagokio eta 70% Jataondori. Eta, bueno, gure badozue, ja que gero hurrengo galdera baten Alderdi Popularrak eskatu dauen, hitzarmena idazkari hori emongo deutsat, bialdu dagian gero, bale? Bai, bai. No, simplemente confirmar que nos lo van a pasar por correo electrónico, que muchas gracias y que esperamos recibirlo. Gracias. Beste norbaitek? Ez. Honen inguruan galderarik ez? No, pues pasaríamos al siguiente. Bai, Javier. No me ha dado tiempo a mirar el mapa, lo acabo de ver, pero precisamente al respecto habíamos estado comentando entre el grupo el famoso clavo de oro que se nos otorgó, que está en, creo que está en la playa de Aizkorri. Mi pregunta es, porque no hemos sido capaces de encontrarlo, ¿se va a establecer o bien en este mapa el plano para llegar a acceder y poder ver el famoso clavo de oro que nos otorgaron? Porque no hemos sido capaces de encontrarlo. Bilatu behar da. Egia da, han dago jarrita, iltzea han dago jarrita, baina begiratu behar duzu, bisita gidatuetan bai erakusten dotzue non dagoan, baina bakarrik basoaz aurkitu behar da. Egia da, horma flyscha izatez, handia da, eta iltzea be ez da tramankulo handi bat. Osea. La aportación que me gustaría hacer es si de alguna manera en todo este montaje o proposición o plan que tenemos respecto al Flysch, ¿no sería interesante, desde las inmediaciones de Aizkorri, pues ir a hacer alguna indicación de dónde queda? Han, panel bat dago jarrita, eta gitxi gora bera non dagoan azaltzen deutsu non dagoan, eh? Panela han jarrita dago. Ba, ibilbide... El panel se nos ha pasado, se conoce. Barkatu? Que se nos ha debido de pasar el panel. Bai, bai, ibilbide osoan, ez dakit konturatu zarien, panel batzuk dagoz, inguru giro, txori, landaren inguruko panelak dagoz, eta ja behin han heltzen zaranean beste bat dago, eta panel horretan iltzearen inguruan berba egiten dago. Eta gitxi gora bera non dagoan. Evidentemente, exactamente ze zentimetro eta ze puntutan, ba ez, baina jarrita dago. Evidentemente. Bueno, intentaré con el panel Hemen mapan ez, mapan ikusten duzunez, Bakioraino heltzen gara. Herrien arteko proiektu bat da, beraz, milimetrora be dana ezin dago sartuta. De acuerdo, gracias. Beste norbaitek? Ez. Vale, entonces pasamos al siguiente apartado, que sería el inicio de la señalización de a pie. Bai, bueno, ez dakit, bai. Gogoratzen duzue, orain dela aspaldi hasi ginen, de a pie proiektuagaz, fase diferentetan egon gara, eta inoiz esan dotzuet, atzeratuta egoala señalizazio fasea, pandemia sasoian, enpresa hornitzaileak, erten egon direlako. Bueno, ja bueltan dagoz, orain dagoz ja instalazioa egiten Areta Romo parte horretan, esan genduan moduan, hortik hasiko ginen, seinalizazio guztia, ikusteko, pilotaje guztia egiteko lehenengo fasean zelan doan, eta gero apurkan apurkan, aldaketak edo moldaketak egin behar baziran, ja beste guztian ja moldaketa guzti horrekaz, joan daitezen. Proiektu hau, irisgarritasun irizpideakaz eginda dagoz, era askotako irisgarritasun, Komunikazioan espezializatuta dagoan enpresa batek egin dau, hor, enpresa horren ugaza, bera be, itsua da, beraz badaki zeren inguruan dagoan berba egiten, eta era diferentetako seinalizazioak egongo dira, bai toten formatuan, zein eraikinetan edo jarritako plakak, hainbat familia eta etxeri eskatu deutsaguz baimenak, momentuz, oso ondo hartu dabe ekimena eta inkluso batzutan ekarpenen bat gehiago be egin deutskue, beraz, ederto. Eta, igual segurantzean egongo zari ikusten momenturen baten, furgonetaren bat, herriko punturen baten, seinaleak ikusten, eta ja laster edukiko dugu ja, lehenengo seinalizazioaren fase guzti hori, osotasunean, jarrita. Bale? Así que ikusten baduzue, erabiltzera gonbidatzen zaituet, eta ekarpenik edukiko bazenkie be, egin lasai, eta ja, korrekzio edo fasera helduko ginatekenean, horrek be kontuan eukiteko. Galderak, ez? Pues eskerrik asko, entraríamos en la última parte de este punto de información general del área, que sería Getxo bihotzetik. Bai, Getxo Ekinezen barruan gogoratzen dozue, puntu bat egoala, maiza sustatzeko, ekintzak, talde txikiak edo talde bereziak erakartzeko, ekintzak eta egonaldiak, luzatzeko, ekintzak, planteatzea, ezta? Hain zuzen be, uste dut, PET 21. ekintza zala. Horretarako, etorri, hau datorre, mahai sektorialak egiten direnean, hor jasotzen da foro konsultiboan eta gero Getxo Ekinezera pasatu ziran. Honek, enpresak egon dira, euren mahai sektorialetan, lantzen, deialdiak egin dabez euren artean, hau euren artean, kudeatzeko, ikusi zelan landu, eurak dira, enpresak eurak dira, parte hartzen dabilzenak eta lidergoa hartuta daukiena, turismo arloko teknikariagaz koordinatuta. Eta, hor doaz hasi dira, Getxo bihotzetik, izeneko, kanpaina bat jarri dabe martxan, edo, proiektu bat, kanpaina bat bera be, proiektua martxan, eta honetan, Getxoko enpresak eurek barrutik egiten dabiltzen, proiektua da, diseinua, komunikazioa, eta, famtripak be egiten dabiz, webinarrak, hau da, webinarrak, formakuntza pildora txikitsuak, kanpora begira, edo getxotarrak ez diran enpresentzako begira, euren ekintzak edo ekimenak edo batzarrak edo egin behar dabezan, enpresako ekitaldiak adibidez, Getxoko baliabideak erabili dagiezan, ezta? Getxoko hotelen, batzargelak edo Getxoko restauranteak erabili jatetxeak erabili dagiezala euren enpresa, bazkariak egiteko. Orduan, hau egiten dabiltzana da Getxo ezagutera emotea sektorearen barruan. Eta, atzo eduki eben, atzo justu izan zen lehenengo, ekimena, eta, hainbat, turismo arloko, bidai enpresak edo, bai, bidai enpresak, bai, igorleak, bai, osea, turista jasotzen dabezanak edo hemen dagozanak, baina kanpotik dakarren enpresak, ezagutzera emon jake, Getxok daukazan, hainbat, baliabide, eta, esan duztenagatik, pozarren joan ziran, eta ezagutzen ez zebezan hainbat gauza ezagutu dabezala, beraz, espero dugu, eurak, enpresa horrek bisitatu gaituenak, ekitalditzuren bat edo ekitaldiak antolatu behar dabezanean, Getxo eskaintzea euren, bezeroei. Hori izan da, helburu honetariko bat. Formakuntzak be egongo dira, online bidez egingo direnak, formakuntza edo, bai, jardunaldiak egongo dira, online bidezkoak egingo direnak, eta holango, bai,. Eurek historiak kontatuko dabez, osea, getxotarrek, Getxoko enpresak historia kontatuko dabez, sektorea edo interesa berbizteko. Hiru enpresa dagoz holan, grupo motor txikitxu baten sortuta, Getxoko hiru enpresa dagoz, hiru enpresa honek perfil diferentea daukiez, batzuk dira ekitaldi antolatzaileak, beste batzuk dira, perfil komertzialagoa daukiez, saltzaileak dira, beraz, Getxo saltzeko hor dagoz, eta beste batzuk, bidaia antolatzaileak. Baina bidaia antolatzaileak ez jendea bialtzeko, baizik eta jendea ekartzeko bidaia antolatzaileak. Beraz, euren artean, grupo motor txiki horrek egiten dauena da beste enpresa guztiak, zirikatu, sustatu, proiektuan, parte hartzera. Beraz, eurak dagoz lanean, eta guri, gugaz, teknikoekaz eta abar batzartzen dira, gero niri kontatzen duztiez gauzak, zuei be kontatzeko zelan doazan, eta atzo hasi ziran ja ekintza garrantzitsu bategaz, eta holan jarraituko dabe, urte osoan zehar proiektu osoa, garatzen. Horregaz batera, beste kanpainatxu bat diseinatu dugu, eurek eskatuta be bai, destino seguro edo helmuga seguru kanpainatxu bat, ezta? Hau kanpainaren zati bat da, fisikamente ekarri neiken, gauzatxu bat, eta honetan helburua da, batez ere denbora guztian, COVID inguruko protokolo orokorrak eukitea, gero hemen kodigo QR bat dago, eta kodigo QR beti LABIren, minutuz minutuko, informazio zehatza dago, ezta? Ze papelan atara dugu jenteak eskura eduki dagian, baina, COVIDa bizirik dagoanez, zoritxarrez, protokoloak be bizirik dagoz. Beraz, beti egongo dira hor, eskuragarri. Euskeraz, erderaz, ingelesez eta frantsesez dagoz eginda, eta, erabilgarria izatea, espero dugu, bai enpresentzako, enpresen helburua delako, Getxoko enpresei bizitza erreztea, eta zeo zer gertatuko balitz, eskura eduki dagiela, gure bisitariek COVID protokolo guztiak. Horregaz be, bideo batzuk editatu dira, ezagutarazteko, zelan, Getxon dagozan enpresak, COVID protokoloak betetzen dabezala eta jendea etorri daitela, tranquil, tranquil, Getxoko enpresak prest dagozalako, lan egiteko, gagozan egoera honetan. Eta zeo zer gertatuko balitz, beste euskarri hau, eskura eduki dagiela bai enpresek, bai erabiltzaileek, zeo zer gertatzen bada, zelan, jardun behar dan, jakin dagien. Eta ja bidea batez, zuentzako, disfrutatu gura badozue, ez badakizue zer egin Getxon eta Getxon geratzen bazarie, hor laburpentxu bat gure enpresek daukien eskaintzaren inguruan. Bai, bai. Ez, galderatxo bat eta eskari bat. Galderatxoa jakitea zeintzuk dira, motorren lanetan ari diren hiru enpresa horiek. Bai, Go Baskin, hori da, Go? Go Baskin. Gerundio azkena ingelesa, Baskin. Hori da agentzi bidai, hartzailea, bale? Gero ZN representaciones, bai, representaciones turísticas eta Mais Design. Mice Design, badaezpada. Bale, eta gero eskaria. A ber, ja, badakit nere neura dela. Ja, eske, a ber, esku orri hau dago, euskeraz eta erderaz. Bai. Eta orduan ez dut ulertzen zergatik izena dan Summertime Getxo Time. Ba, turistei zuzendutako kanpaina bat dalako. Bai, baina hori ulertuko nuke, barruko informazioa ingelesez egongo balitz, Ez edo que badago. Justo horretan ez, baina beste eredu bat dago esan lehen ingelesez eta frantsesez dagoana. Nik, batzutan kezkatzen gara batzuk euskararekin, beste batzuk erdararekin, baina beti gaude ingelesezko izena jartzen beharrezkoak ez direnean, baina bueno. Ibon, ni horregaz guztiz ados nago, baina hemen jakin behar dugu nori zuzenduta dagoan kanpaina hau. Ez dago hain zuzen be Getxora begira edo Euskadira begira kanpaina hau, baizik eta kanpotik datorkun jendeari begira. Ze turistei? Hori da beste egin dezakegun galdera bat. Kanpaina hau egiten denean ze turistei zuzenduta dago? Ze turismo igorle merkatuari? Ze ez da gauza bera, kanpaina egitea Inglaterrako datorren turistari begira edo Leonetik datorren turistari begira, suposatzen dut. Ba, zorionez, danetarik jasotzen dugu. Bat, estatalak asko jasotzen dugu, Euskal Herritik kanpokoak direnak, eta Frantziatik eta Inglaterratik, Erresuma Batuetatik asko etortzen jakuz. Momentuz gitxitu egin da, COVID egoeragatik, baina ostabere agertzen hasi dira eta nahiko ritmoan, bueno, beraz. Jasotzen dugu kanpotarrak, Ibon. Ez nabil orain eskatzen, bai, ez nabil esaten nondik jasotzen dugun jendea, hori badakit. Leku guztietatik jasotzen dugula. Baina kanpaina bat abiatzen dugunean normalean nik orain arte dakidana, baina agian erratuta egon naiteke, ez dugu kanpaina planteatzen turistak mundu osotik jasotzeko, ze normalean, finkatzen dugu tiroa nola izateko, bale, kanpaina hau egingo dugu turista mota hau jasotzeko, edo herri honetatik datorren turista jasotzeko. Orduan, galdera da, kanpaina hau planteatzen danean, zein jatorriko turistarengan pentsatu den, ala orokorrean pentsatu den, ez nondik jasotzen dugun, baizik eta nondik jaso nahi dugun, eta horretarako zer nolako baliabidea jartzen dugun hortik jasotzeko. Ez dakit azaldu naizen ondo. Bai, bai. Turismo bere kanpaina guztia nahiko zible egiten dauz, osea, nahiko bideratuta egiten dauz, eta evidentemente ez dauz, arrautz guztiak saski berean jartzen. Euskadira begirako kanpaina oso potentea daukagu aurten, oso potentea, baina COVID egoeraren eboluzioaren arabera daukagu adostuta aurten kanpaina guztia egitea. Beraz, Euskaditik kanpo be egiten dugu eta estatu kanpotik egiten dan kanpaina gehiena online bidezkoa, Frantzian eta Erresuma Batuan dago. Bai, Javier. No, una cosa, a lo mejor es una tontería, pero Natalia, ah. A ver, vamos a esperar un poco porque si no, a la hora del videoacta, si nos cruzamos les cuesta más. Javier, le cedes la palabra a Natalia por lo que veo. Natalia. No. Bueno, es que no sé si es una tontería, pero por ejemplo, ¿esta información se va a repartir en las empresas de cruceros que vienen a...? A ver, momentuz... Porque hay muchos cruceros que vienen aquí y luego no paran en Getxo. Bai, es que momentuz ez datorri bat bera be. Bat bera be ez datorri. Agian etorriko dira bat edo bi aurten. Kruzeroen gaia aurten ez da egokiena. Ez da egokiena eta jarri du, osasun sailek, No, pero a la larga, digo. Barkatu? O sea, a la larga, no ahora, sino... Es que kanpaina hau aurtengoa da de destino seguro. Ja, ja, aurtera ja. begira dago. Hau, ez, herriko enpresa guztie, bueno, turismo arloan, interesgarriak diren enpresa guztiei bialdu jake material guztia, eurek be erabilgarri eduki dagien, evidentemente, eta euren erabiltzaileek eskura eduki dagien, baina momentuz gurutzontziak aurten txarto, bidai motagaitik eta, jarri deutsiesan protokoloak oso, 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 oso zorrotzak dira. Baina benetan zorrotzak. Osea, pertsona batek taldetik urtetzen badau, amaituta protokoloa. Beraz, gurutzontzien, turismoa aurten momentuz bat bera be. Ya, pero yo digo que de cara al futuro, que este tipo de información que estaría bien repartir a los, cuando pase la pandemia y todo eso, para... A ber, komunikazio guztia eta abar egiten da, Enpresa horrekaz, batzartu egiten gara urtean, batzarra konbokatzen danean, eta Getxok daukan guztia mahai gainean jartzen da. Izatez, Atzo gu bizitatzera etorri zan enpresa bat, gurutzontzien enpresa hornitzaile bat zan. Gracias. Bai, Javier. Javier. Simplemente quería puntualizar, a la vista de que queremos promocionar el turismo en sus más diversos aspectos en Getxo, incluido turismo de congresos o turismo de eventos o turismo de, bueno, pues de actos que puedan llevar a cabo empresas o grupos. El nivel de plazas hoteleras y de pernoctaciones lo tenemos contemplado porque yo no sé hasta qué punto podemos llegar a satisfacer la demanda. No sé, evidentemente este es un año muy raro porque no ha habido posibilidades de desplazamientos, ¿no? Pero vamos a pensar que de aquí a final de año las cosas van a mejorar y vamos a querer un turismo más, entiendo, más desestacionalizado para que durante el invierno podamos tener otro tipo de actividades diferentes de las estivales, que conllevarían, entiendo, pues más pernoctaciones. Entonces, hemos contemplado desde el ayuntamiento, desde el sector turístico del ayuntamiento, el incremento de plazas hoteleras para poder dar servicio a la posible demanda que ese tipo de turismo pudiese requerir. Bai, bueno, ez dakit gure legealdi plana irakurri duzuen, baina legealdi planan horren inguruan berba egiten da, ardura hori daukagulako, eta izatez, lantalde bat dago sortuta, bueno, bai, bueno, ez dago era ofizial baten sortuta, baina bai batzartzen dira, proiektuak egiteko, turismoko teknikari bategaz eta disiplinako langileekaz, hirigintzako langileekaz batzartu egiten dira, horrek gauza guztiak aztertzeko. Eta horregaitik be, APOan bek horrek eragina eduki beharko dau, gaur eguneko lurzorua be dagoen moduan dago, eta horren guztian lan egiten gagoz, aukera horrek be suertatu daitezen. Ez hotela bakarrik, baizik eta bestera batzutako alojamenduak suertatzeko. Bai. Bai. Las diferentes versiones de alojamiento que existen, no me refiero solamente a hoteles, evidentemente. Bueno, entonces, entiendo que de alguna manera incluso en el PGU vamos a tener más espacio reservado o va a haber un espacio reservado a este tipo de establecimientos. Bai, hori da, daukagun erronkatariko bat, kontzienteak gara, eta horregaitik legealdi planean be hori jarrita daukagu. Bai. Vale, muy bien, gracias. Bai, Paula. Bai, eskerrik asko. Como dentro del mapa del Flix también estaba incluido y justo acaba de sacar el Partido Popular un poco el tema, quería preguntar sobre otro tipo de alojamientos, a ver cómo estaba el tema del aparcamiento futuro de autocaravanas, porque ha salido ya en alguna ocasión en el pleno, se comentó que se iba a poner en marcha ya hace tiempo, entonces por saber si se ha ido avanzando, si se está contemplando esta opción, si se está hablando en este grupo de trabajo o si va a tener que verse incluso incluido dentro del PGU por el tipo de suelo o por lo que fuera. Bai, hain zuzen be, horren inguruan, lurralde batzar baten inguruan, erantzuna emon geuntzan, uste dut EH Bilduk egindako galdera baten harira, uste dut, ez dakit, EH Bildu zan edo beste alderdiren batek egin eban galdera. Eta erantzuna izan zan, bai, hori, badaukagula, baina APOagaz zerikusia daukala. Eta orduan, horregaz lantzen dabil, lehen aitatutako lantalde horretan, landu egin da eta APOan sartu beharko da guzti hori. Perdón, por poder entender cómo se está funcionando. Cuando se habla del grupo de trabajo del PGU, es el que se acaba de nombrar. Ez. O el equipo redactor. Digo, pues Ez, a ver los grupos. Ez No. nahastu, ez nahastatu. A ber, azalduko dut bere, badaezpada ez nahastatzeko. Erronka bat daukagu, eta da, era askotako, ostatu motak sortzea Getxon, daukagun, gaur egun limitatuta daukagu, eta sustatu gura dugu era ordenatu baten, ostatuak sortzea. Orduan, irizpide hori hirigintzako teknikariak eta turismoko teknikari bat be lan egiten dabe. Esanez, beharrizanak honek dagoz, egoera hau da, agian era honetako ostatuak izateko edo, lo egiteko lekuak izateko inguruak bereizgarri hau eduki beharko leuke, beste era bateko honetakoak izateko beste bereizgarri honek eduki beharko leukez, turismo ordenatu bat erakartzeko ikuspuntu batetik. Eta orduan, hori guztia, hirigintzako langilek jasota daukie, eta guzti hori, APOan txokotxuren bat, eduki beharko dau. Hori guztia landuta dago, momentu honetan irizpideak emonda dagoz, eta APOan eduki beharko dau bere erantzuna, sustapen ekonomia areagotzeko, irizpide hori, hartuta. Bale? Baina ez nago equipo redactor, ez ezeren inguruan. Vale, eskerrik asko. Es que, claro, no sabíamos de este grupo de trabajo. Antes también hemos preguntado Ez, lehen esan dut ez dela grupo trabajo formala. Ez da, osea, lankideen Sí, bueno, arteko sí. Sí. Aún o sea, comprendiendo la diferenciación que se ha hecho, como ya hemos pedido en la comisión correspondiente de territorio aclaraciones sobre el PGOU y todavía quedan muchos flecos por conocer y en qué punto se encuentra ese equipo redactor, que es lo que correspondía ahí, de este grupo de trabajo, pues está bien saber que hay personas también que están involucradas desde urbanismo. Lo que sí que me sorprende es que ahora nos tengamos que ver vinculadas al PGOU de tal forma en la que se siga retrasando, ¿no?, el poner en marcha un espacio como este. Digo porque cada vez que lo hemos comentado en el pleno se nos ha dicho que había disposición las últimas veces, porque ya no iba a haber esa iniciativa privada que se comentó hace años, pero ahora resulta que tenemos que esperar, parece, a que se traiga, por ejemplo, el avance del PGOU o demás, ¿no? O sea, si tiene que estar incluido en el PGOU, tenemos que esperar a los ritmos de aprobación del propio PGOU. Entiendo. Entonces, vamos a estar cuántos años más. No tenemos ningún espacio. Quiero decir, mi pregunta concreta es, dentro de este grupo, si se ha analizado ya esto, ¿no han encontrado ningún espacio que no necesite esperar a una aprobación del PGOU para no retrasar tanto? Digo en el caso de las autocaravanas, ¿eh? Desconozco el resto de establecimientos o de tipo que se estén, de establecimientos que se estén valorando, pero para el tema de las autocaravanas sí que me llamaría la atención que lo sigamos retrasando en base a un PGOU que, bueno, tarda en llegar porque es costoso de sacar y, bueno, por saber si hay algo ya localizado, avanzado o saber si se puede hacer antes. Ba, udalak ez dauka antza danez, lursail, osea, lur esparru egokirik hori egiteko. Esku pribatutan dagoan lurra, batek daki. Baina publikoan guk egiteko moduan ez dago. Bueno, si os parece... Aparte de esto, dentro de nuestras preguntas que íbamos a hacer en el turno de después, había preguntas relacionadas precisamente con Getxo Bihotzetik. No, pregunto por si es correspondiente hacerlas ahora o esperar al turno de después. Pues si os parece, como anteriormente también ha surgido ese tema con la pregunta del Getxo Bono y su campaña, vamos a seguir el orden sin perjuicio de que luego algunas ya se hayan den por respondidas, ¿vale? Pero por seguir el orden del día e intentar acabar a tiempo. Bueno, pues si no hay ninguna otra cuestión más de información general del área, pasaríamos al último punto del orden del día, que son Galde-Eskeak. La primera es una pregunta del Partido Popular. No sé si en este caso la quiere leer o se da por respondida con la información que ya se ha dado en el punto del orden del día anterior. En efecto, de alguna manera me doy por respondido. Lo único que sí, por favor, vuelvo a insistir en que nos gustaría que nos trasladasen, vía correo electrónico el convenio que se ha firmado con la asociación Jata Ondo y quedamos a la espera de ese convenio, de esa comunicación. Gracias. Vale, pues entonces, como ya se ha comentado que se enviará, pasaríamos al siguiente punto, que sería una serie de preguntas que realiza Elkarrekin Podemos. Paula, mesedez. Sí. La primera era sobre el servicio de ludoteca de Kukupraka en verano. El pasado 4 de mayo se cerraron las inscripciones para acceder a este servicio y preguntamos qué balance hacen sobre estas inscripciones y si se ha podido satisfacer la demanda o se ha quedado gente fuera y si esta demanda ha variado con respecto a años anteriores. Irantzu, mesedez. Bai. Bueno, aurten esan behar dugu, COVID dala eta lekuz aldatu dugula ludoteka, normalean ludoteka Kukuprakan egiten genduan ekimen hau, baina COVID protokoloak direla eta, Romo ikastetxera eroan dugu proiektu hau. Honetan, 10 txanda eskaini doguz ludotekan parte hartzeko, hain zuzen be, 270 plaza eskaini dira uda honetarako. Deialdi bi egin dira, lehenengo deialdia amaitu zanean ondino plazak sobran egozan, eta sobran egozanez, beste deialdi bat egitea erabaki genduan. Eta guztiz, bete dira 251 plaza. Beraz, esan beharra daukagu be, beste urte batzutan baino plaza gehiago eskaini doguzala, bale? Beste, igo dugu eskaintza aurten, ikusten genduan ez, COVID dala eta abar, kontziliazio, arazoak egon daitekezala eta abar, igo dugu, eskari plaza, osea, eskaintza plazak, eta 270 arte, eta 251 asetu dira. Beraz, bueno. Bai, Paula. Sí, sobre este tema, pregunto, bueno, ya que se nos dice que se han aumentado las plazas, lo cual nos alegra, ¿no? Porque siempre que haya más espacio para poder facilitar la conciliación es bueno. Viendo que no se han cubierto todas, pero que sí que se ha aumentado la demanda, nos gustaría saber si esto se va a mantener para próximos años, porque viendo que se ha pasado al centro del Colegio de Romo, podría ser positivo que para futuros veranos esto nos pueda ayudar, ¿no? A las familias de Getxo a decir, bueno, pues hay más espacio, hay más plazas disponibles para la conciliación. No sé, digo por si se puede considerar, ya que ha habido tantas y Bai, que la diferencia con lo ofrecido antes, pues... Bai, baloratuko da, ia zer egiten dugun etorkizunean, Bai. zerbitzuagaz, bai. Bai, Paula, bigarrena. Sí, leo la siguiente. Es precisamente sobre esa iniciativa para traer congresos y ferias. Hace unos días vimos en prensa una noticia que se hacía eco de la iniciativa Getxo Bihotzetik desde el área de promoción económica con el objetivo de atraer congresos y ferias que incentivan el turismo laboral. Sobre esto preguntamos lo siguiente: ¿en qué consiste exactamente esta campaña? Sobre la reunión que se nombra en la noticia, son empresarios y emprendedores locales del sector con los responsables municipales para conocer sus propuestas y hacer realidad las más atractivas. ¿Cuándo se prevé realizar esta reunión? ¿Se va a hacer en el marco del Foro Local de Empresas? ¿Se va a contrastar con todos los grupos municipales lo que de ahí se obtenga? Y luego decía literalmente, para lograr un mayor impacto del programa van a difundirlo entre las empresas del Gran Bilbao Vizcaya y atraerán a nuevos grupos estatales e internacionales a Getxo, según la misma noticia. ¿Quién elegirá y con qué criterio a las empresas entre las que se va a difundir la iniciativa? Y de forma más genérica sobre el Getxo Ekinez, preguntamos cuándo se va a reunir la comisión de seguimiento que se acordó en el mismo para dar seguimiento a su implantación. Bale, bueno, gauza batzuk orokorrean, lehen azaldu dodaz, dana dator, enpresa forotik, mahai sektorialak dagoz, eta hor lantzen dira, hain zuzen be, enpresen izenak, nortzuk dagozan parte hartzen, aitatu dodaz, hiru dagozala, mugimendu guztia zirikatzen eta beste enpresa guztiekaz, lan egiten. Apirilaren 21 arte emon zan epea, ekipo motor hori osatzeko, eta, ekipo motorra azkenean, lehen aitatutako enpresak, sortatu dira. Lehen be azaldu dut, mahai sektorial horretan, martxoan egin ziran, eta Bueno, hainbat dagoz, sektorialak direnak, hainbat txikitxo suertatzen dira urtean zehar, eta horrek izan dira, ba, enpresak eta teknikarien artean egondako enpresak. Eta, bueno, ba, gitxi gora bera lehen bea azaldu zer dan, ba, Getxoko enpresek euren barrutik, euren bihotzetik, ba, historiak sortatzea, ekitaldi txikiak ekarri hona, osea, lehen, atzo sortatu zanaren modukoa, ba, enpresa espezializatuak hona ekarri eurek lehenengo eskutik, Getxo ezagutu dagien, eta gero eurek euren bezeroei, saldu ahal izateko Getxo. Gero, webinarrak egingo dira, holan pildorak bideoen bidez, bideokonferentziak be egingo dira, ba, Getxo azaltzeko, eta abar. Eta orduan, ba, dakizun moduan, ba, ekainaren 15ean aurkeztu zan, enpresa foroan, ekainaren 16an informazio guztia bialdu jaken enpresei, ekainaren 21ean, enpresakaz, sesio bi egin ziran, R K-en, eta hor hainbat enpresa egon ziren, uztailaren 8an, prentsa oharra bialdu zan, eta, uztailaren 24ean, ba, beste sesio bat egotea, ba, aurreikusita dago, ba, input guztiak eta ekarpenak, ba, jarraipen bat egiteko egiten dabiltzan, guztiari. Beraz, ba, bueno, ba, hor dagoz. Eta badago aurreikusita, ba, honen barri emotea be, ba, kontraste politikoan euren lanaren barri emongo deutskue, ba, baina barri emon, hori da, egingo dabena. Eta momentuz, gutxi gora behera, ehun eta hogeita hamar, ehun eta hogei parkatu, enpresa daukiez, proiektuan sartuta. Baina, bueno, hazten doan proiektu bat da, garatzen doa eta bizirik dago, beraz, hau ez da foto finish bat, bale? Bai, Paula. Sí, en concreto también preguntábamos, bueno, dentro de esas 120 empresas, no sé si también está a las que se ha difundido en cuanto a esos grupos estatales e internacionales o todavía no se ha dado ese salto, igual no lo he entendido bien. Bai, momentuz, egin da, Getxoko enpresa guztiak proiektuan sartu, gero egin dabena da, osea, egin dabena da, ikusi zer dago, nortzuk parte hartu gura daben, zelan kudeatuko dan guzti hori, eta oraintxe bertan hasi direna, Gran Bilbao horretan edo Bilbao handi horretan lanean dagozan enpresak. Eta horrek dira ekimenen antolatzaileak, bai bidaia antolatzaileak, bai ekitaldi antolatzaileak, hainbat, eratako perfiletako enpresa espezializatuak dagoz. Horrek justo atzo Getxon egon ziran, Getxoko hainbat esperientzi bizitzen. Bale? Orduan hori da fase bat. Eta hurrengoak beste fase batzutan doaz, beste ekimen diferenteak dira. Orduan, helburua hori da, baina publiko internazionalarena oraindino ez da gauzatu. Hori da eurek proiektuan daukiena, bale? Baina, oraindino justo hori internazionalena ez da gauzatu. Beste proiektu batzuk gauzatu dira edo hasi dira gauzatzen. Vale, entonces entiendo que serán esas empresas las que elijan de algún modo, cuando hagan ese análisis, a quién van a difundir, ¿no? Bai, hori da, ze ganera, lehen esan dudan moduan, ba, atzo adibidez etorri zan enpresa bat, egoitza Bilbon dauka, baina bera gurutzontzien hornitzailea da. Gurutzontziek berari erosten deutsiez, zerbitzuak. Beraz, Bilboko enpresa horrek ja Getxori buruz zeo zer gehiago daki, ezagutzen ginduzan, baina orain gauza gehiago dakiz Getxori buruz. Beraz, orain berak badauka aukera, adibidez, gurutzontzietan erabakiak hartzen dabenei esateko. Getxon orain hau eta hau eta beste hau gehiago be egin zeinke. Ezagutzen zenduena gehi beste gauza guzti honek. Beraz, bilbotar baten eskutik atzerrira heltzen gara. Bale? Osea, turismoaren mundua ez oso korapilotsua da. Industria hori erdian pausu asko eta asko dagoz. Beraz, bertoko batek inondiko puntara eroan zaike. Orduan, eta kontrara. Vale. Claro, es que Lo que quería centrarme un poco es en la forma en la que se pueda llegar a esas empresas internacionales, en ese paso que se va a dar de aquí en adelante, porque al final, cuando se elijan, bueno, desconozco los criterios con lo que lo harán, ¿no? Pero me imagino que tendrán ciertas ideas. Pero, claro, al no ser algo muy abierto, porque parece que se van a dirigir por sectores, por empresas y demás, no sé si se corre el riesgo de alguna manera, y se está analizando de dejar a gente fuera, porque se puedan dirigir quizá a las más conocidas, a las que más volumen de negocio puedan tener, a las que más turistas puedan mover, y al final estamos dejando fuera quizá a las empresas más pequeñas, a aquellas que se dirigen a un turismo más alternativo. Entonces, no sé si eso también se está contemplando dentro de esta fase, o si directamente nos estamos yendo, pues eso, a el turismo que viene con los cruceros cuando toque que lleguen, o a grandes grupos que vengan desde fuera. Bueno, pues saber un poco el tipo de turismo y a quién nos estamos intentando dirigir, que iba un poco en la línea también con lo que se preguntaba antes desde otros grupos. Hemen perfil zehatzak erabakitzen dabiltz, baina perfil anitzak be bai. Osea, adibidez, hemen do, osea, enpresak ezagutzen dozu zanean, ikusten duzu perfil independiente dun enpresak dagozala. Baina distribuzio vertikaleko enpresak be badagoz. Orduan, aukeratu dira, aukeratu dabez eurak, euren urteak eta urteetako esperientzien harira, honek normalean, eskatzen dauan, produktuaren arabera, guk badaukagu zer eskaini honeri. Honek normalean eskatzen dauana Getxogaz ez dauka zerikusirik, Getxok daukana, edo, beraz, hau zentratuta dago sol y playa baten. Beraz, Getxok daukana, ba, hori bere Getxoaren helburua ez da sol y playa turismoa, beraz, ez. Baina badaukien buruan eta ikusten badabe euren negozioak biro bat egiten dauela edo giro bat egiten dauela, orduan ba esango dabe, txt, ei, horra, orain joan gaitekez horrengana gauza honegaz. Osea, profesionalak dira eta urte askotako eskarmentua daukie. Eta batzuk, kontaktu asko daukiez turismoaren munduan. Batzuk asko eta asko daukiez. No dudo ni de la profesionalidad de quien está haciendo este proceso, ni del número de contactos. Simplemente, que bueno, a la hora de establecer ciertos criterios, bueno, pues, sí que nos gustaría que se tenga en cuenta esa diversidad, ¿no? Que nos alegra que se vaya a tener en cuenta y que iremos viendo cómo avanza. Vale. Vale, pues, paso a las siguientes preguntas. Ah, vale. Bai, Ibon. Bai, honekin lotuta eskari bat eta zalantza bat. Eskaria da, ahal baduzue proiektua bera igorri, proiektua idatzita egongo da, suposatzen dugu, proiektua igortzea ikusteko eta suposatzen dugu proiektua berak izango duela, behintzat, epe muga batzuk edo neurtzaile batzuk eta gero ikusteko proiektu horrek eman dituen emaitzak. Orduan, mesedez eskatzea igor dezazuela. Eta bestea da, claro, hor zalantza sartu zaiguna da, aipatu egin duzue, hau, enpresa foroetan landu egin dala, foro desberdinetan. Claro, hori horrela egin baldin bada, faltan botatzen dugu kontraste mailaren deialdia. Ze guk enpresa foro hori, aurkeztu zenigutenean, oker ez bageude, horrek bazeukan prozesu bat, eta prozesu zan, sektoretako mahaiak biltzen zirela, proposamenak egiten zituztela, gero bazeukaten beraiek beste mahai bat, mahai teknikoa edo osea, deritzoguna edo deitu dezakeguna, gero zegoen kontraste mahai politikoa, eta ondoren hartzen ziren erabakiak hartu beharreko tokian. Kasu honetan nola zabaldu duzuen ikusten dugu behintzat, kontraste mailaren, pausua ez dala eman. Emon zan. Bai, barkatu, barkatu, bai. Bai. Emon zan. Nik gogoratzen dut, elkartegian egon ginela batzar baten, han taula bat egon zan, hainbat proiektukaz, han azaldu ziran, eta justo ganera proiektu hau Getxo Ekinezen sartu da. PET hogeita batgarrena. Getxo Ekinez sartuta ez du esaten. Hola eman zala, ba ez dakit, begiratuko dut. Zalantza dauzkat, baina bueno, zalantza zen bakarrik, begiratuko dut. Bueno, si seguimos con el orden del día, quedaría otra pregunta. Sí. La tercera pregunta es sobre los resultados de las aportaciones ciudadanas a la ordenanza de conversión de locales en viviendas. Solicitamos conocer los resultados de este proceso y el nivel de participación ciudadana durante la exposición pública previa a la redacción de la modificación. Preguntamos cuántas aportaciones se han recibido en relación a este proceso y si se han dado respuesta a las mismas y cuáles se han valorado para poder ser incluidas. Bai, Ainhoa, mesedez. Sí, egun on, eskerrik asko. Bueno, esta pregunta se refiere a la fase de aportaciones que, con carácter previo a la elaboración del proyecto de modificación de la ordenanza, se abre en cumplimiento al dispuesto en el artículo 133 del procedimiento administrativo común de las administraciones públicas. Estos datos que se solicitan corresponden responder al área impulsora de la modificación de la ordenanza. Entonces, vamos, yo no tengo esos datos y esta pregunta debería trasladarse a la Comisión de Territorio. Sí, Paula. Sí, también le habíamos trasladado a organización esperando que allí se tratara el tema de la ordenanza, que es donde solemos hacerlo. Entonces, claro, aquí lo planteábamos por el tema de la participación, porque son datos específicos sobre participación, pero también lo habíamos metido en organización pensando que allí se podían dar los datos por ser el procedimiento de aprobación de una ordenanza o de una modificación de una ordenanza. Entonces, bueno, aunque no se den aquí, sí que extraña que ahora nos digan que tendría que haberse dado en territorio y que sabiendo que se ha recibido hace semana y media no la hayan querido responder allí directamente, porque hay muchas veces que directamente si ven que hay algún fallo, se traslada y se nos da respuesta ahí pero claro, es que ahora se nos está diciendo que es de la anterior comisión de esta mañana, cuando es una ordenanza y las ordenanzas se suelen tramitar en organización. Entonces, bueno, por saber un poco el orden de las cosas. A ver, por aclarar, las ordenanzas no se tramitan en organización. Cada área impulsora de su ordenanza es en el área en el que se tramita esa ordenanza. Sí es verdad que lo que hemos tramitado durante esta legislatura ha sido el reglamento, porque el reglamento como tal le corresponde, el reglamento del ROM, en este caso, le corresponde a Secretaría, pero si no, quien impulsa la modificación de una ordenanza es el propio área, y es el que hace la propuesta y demás. Entonces, corresponde a quien por materia está impulsando esa ordenanza. Luego, para que quede claro para futuras ocasiones. Vale, pues de todas formas ya me dirijo a quien corresponda que nos manden los datos cuando dispongan de los mismos. Digo, para no tener que volver a meter otra solicitud más, si es posible. No sé si hay alguna otra pregunta y si no hay ninguna otra pregunta. Sí, bai, bai. Era con respecto a esto. Y entraríamos en la 3.3, que es la pregunta que planteaba EH Bildu en relación a la campaña del Getxo Bono. Lehenengo eta behin esan nahi dut, guk hemen galdera bat erregistratu, osea, jaso dala gai horrenean, baina guk bi galdera dauzkagu erregistratuta. Bat, konkretuki uztailaren 6an, 007301, hau egia da ekonomia sustapeneko zinegotzi arduradunari zuzenduta dagoen, erregistro zenbakia duen galdera dala, baina batzordean erantzuteko galdera hala agertzen da, zuzenean tituluan. Orduan, oin irakurriko dut hau eta gero bestea irakurri nahiko nuke. Quiero decir que, la pregunta, para saber de cuál estamos hablando, la pregunta que se ha recibido en esta comisión es según el, no sé el número que has planteado, si es el del registro, el registro propio o el registro de entrada, el telemático. El rojo, entonces, es el 007602. Bai, bai, hori da hemen jasota dagoena. Hori da jasota dagoena. Baina guk beste bat erregistratu gendun egun berdinean, egia da, zinegotzi arduradunari zuzendutako galdera dala, eta claro, hombre, uztailaren 6an izan zen, eta oraintxe 22an gaude, oker ez banago. Baina, bueno, galdera hau irakurriko dut, eta gero aukera badaukat bestea. Itxaron, Vamos a aclarar un poco. Que la secretaria comente, si no le importa, la secretaria de la comisión comente cómo van las preguntas que se dirigen a comisión Y las preguntas que se dirigen a un concejal, una concejala o en su caso alcaldía. Bai, Ibon, guk batzordean sartzen dugu deialdian batzorderako galderak. Zinegotzi bati zuzendutakoak ez dira batzorderako. Hori euren arlora joango da erantzuteko. Hori esaten didazuna, esaten badidazu zein zenbaki dan, ze guk ez daukagu. 0 0 0 7 3 0 bat. 7 3 0 bat. 0 bat, bai. Baina dago, A ber, sustapen ekonomiko batzordearen titulua da Ekonomia sustapeneko zinegotzi arduradunari batzordean erantzuteko galderak. Ba, guk hori ez daukagu. Bale, hor, bi, honen inguruan, eta gero ja sartuko naiz galderan. Baina izan ere, Ibon, osea, galderak batzorderako badira, zuzendu behar zaio batzordeko presidentari. A ber, honen inguruan lehenengo hausnarketa bat, eta gero eskari bat, eta gero ja sartuko naiz galderan. Hausnarketa da, hombre, nik suposatzen dut udalaren barne funtzionamenduaren inguruan guk erregistroan sartzen baldin badugu uztailaren zeran batzorde bat gutxieneko zinegotziari helduko zitzaiola. Eta ez dakit zinegotzia gai den edo gai izan beharko litzatekeen zeuekin harremanetan jartzeko. Ez bazaio heldu, hori da udalarren barruko funtzionamenduan konpondu beharreko zerbait. Hau da, uztailaren 6an erregistratutako galderak legez araututako bideen bitartez eta uztailaren 22an galdera horren berri ez izatea. Hori da konpontzeko zerbait. Eta bestea da, eskatuko genuke, eta ja benetan, eskatuko genuke idatziz. Kasu honetan, agian akatsa gurea izan da, ze guk gutxi gora behera hori eta zuregan entzun izan dugu behin baino gehiagotan, hau da, eta entzun izan duguna behin baino gehiagotan izan dela, batzordean erantzuteko galderak direnean, batzordeko zuzendari zuzendu behar zaizkiola galderak, eta zinegotzia berez erantzuteko galderak edo idatziz erantzuteko galderak direnean, zinegotziari zuzendu behar zaizkiola. Ados, hori horrela bada, eta onartzen dugu, ja, ez gara hasiko eztabaidetan, baina nahi duguna da, araua guztientzat berdina izatea. Hau da, zinegotziari idatziz erantzuteko galdera eskatzen dugunean, edo donork eskatzen duenean, eta Iñigo Urkizarekin beste galdera bat esan dugu idatziz erantzuteko, idatziz erantzuten dugu, idatziz erantzuteko galdera izan behar dela. Eta zentzu horretan, instrukzioa dena delakoa beharko genuke bai guk eta bai gobernu taldeak ze lurralde batzordean guk izan dugu beste idatziz erantzuteko galdera bat eta ahoz erantzun da batzordean. Orduan, zentzu horretan, ados, gu hanka sartzea, gero, ez dakit erantzungo duzun horretan edo bestela sartuko dugu berera, baina araua berdina izan dadila guztientzat. Hau da, guk idatziz, edo edozein taldeak idatziz eskatzen duenean galdera bat, erantzuna idatziz izan dadila, eta ez batzordean emana. Eta gainera, pentsatu egin behar duzue be, taldeak idatziz eskatzen dugunean zerbait, batzutan arrazoiak egoten dira horren inguruan. Agian informazioa nahi dugu soilik inolako eztabaidarik sortu gabe. Orduan, hori da egingo genukeen eskaria, eta hori, zuri zuzenean, baina, bueno, besterik ez. Eta orain ego zue, ez dakit, sartuko naiz galderan, edo hitz egin nahi zuen, edo. No? Yo por mí. A ver. Por mi parte, que sí que es verdad que me han hecho un par de preguntas por escrito, una se ha contestado y otra está se va a contestar en breve, vamos, pero no conozco esa, si no es por escrito, no conozco esa pregunta. ¿Eh? Bai? Sí. Sí, pero esa se mandó para contestar por escrito. ¿Eh? Bueno, Bueno, así me llevo, ¿eh? Bueno, antes de entrar en debate, si la pregunta, vamos a aclararlo, creo que lo ha hecho la secretaria de la comisión, si la pregunta se dirige a la comisión, para que se responda en comisión, se responderá en comisión. Si la pregunta se dirige al concejal o concejala de turno para que se responda, no se responde en comisión. Entonces, para que no haya problemas y quede bien claro lo que creo que se ha pedido reiteradamente al personal administrativo, incluso de los propios grupos políticos, es que sepamos qué es lo que queremos preguntar y a quién preguntamos, porque si no, se complican las cuestiones y nos puede pasar lo que nos estamos encontrando, ¿no? Que hay una pregunta que si lo que se pretendía o lo que primaba es que se responda en comisión frente a que la responda el concejal. Entiendo que esa era vuestra intención en la forma de que lo habéis presentado. Por si decís al concejal para que responda, las preguntas a comisión vienen a comisión y se responda por quien corresponda. Eso es lo que quiero aclarar. Y en eso creo que hemos intentado, y en eso creo que hemos intentado desde hace tiempo hacer pedagogía y hacer ver cómo teníamos que plantear las preguntas. Si esa pregunta por error se ha quedado sin responder. es porque no se ha dirigido bien a la comisión, porque se tenía que haber dirigido a la presidenta de la comisión para que se responda en comisión, y entonces se hubiese respondido por quien procedería. Evidentemente, lo que siempre intentamos es que, como lo venimos haciendo siempre, el propio concejal o concejala del área responda a lo que le corresponde. Si no ha llegado, bueno, pues lo único que haríamos sería ver si no le ha llegado esa pregunta desde el registro, por la parte que le toca al área de servicios generales. Si no ha llegado, pues que se la hagan llegar para que se responda y se responderá. No sé si esa venía por escrito o no. Y luego, si las preguntas, digo por zanjar el tema, si las preguntas quieren que se respondan por escrito, se responderán por escrito si lo que se les solicita es una pregunta concreta a un área concreta y para que ese área pueda dar esa respuesta, si puede ser por escrito. Ahora, por escrito en comisión, lo que venimos diciendo es que si se está respondiendo, y eso viene en base a un documento preexistente en un expediente, porque hay un informe o porque hay unos datos, como ha pasado en los puntos anteriores, no hay mayor problema darlo por escrito, pero en otras ocasiones, si lo que quiere es que se responda en comisión, pues ya se responde en comisión de forma oral y luego quedará constancia por escrito en el propio acta. Eso es lo que queremos ver, que entiendo que a veces puede resultar diferente, pero también el personal administrativo que luego tiene que derivar y encauzar las preguntas para que puedan ser respondidas, si se lo complicamos, pues luego se nos puede quedar algo en el camino. Sin ningún perjuicio de que eso se vaya a contestar, si le llega al concejal, miraremos dónde se nos ha perdido, si es que se nos ha perdido en el camino. Digo, desde que se recibe en el registro hasta que llega al destinatario, lo miraremos y se le hará llegar para que se responda. Y lo que intentamos, Ivonne, y así lo hacen en reuniones de coordinación las propias secretarias de las comisiones, es seguir los criterios de forma unánime por todas las secretarías de todas las comisiones. Si no lo hemos conseguido, pues lo seguiremos intentando y en eso el compromiso es de seguir manteniendo reuniones de coordinación para que sea unánime todo cómo se actúa en cada una de las comisiones con cada una de las secretarías. Eso es lo que haremos. Bai, Ibon. Vale, a ver, no sé si me he expresado bien. Conocemos el procedimiento y posiblemente esta pregunta, yo me apostaría al 99%, esta pregunta está dirigida al concejal de Economía por un error nuestro. ¿Vale? Entonces, conocemos el procedimiento. Preguntas para ser respondidas en comisión a presidencia de comisión, preguntas para ser respondidas por escrito a concejal responsable. Lo conocemos. Lo que pedimos en ese procedimiento es que también se respete por el equipo de gobierno cuando se dirigen preguntas a un concejal para ser respondidas por escrito, que no es el caso ahora, pero como estamos hablando de este marco de cómo se hace el procedimiento, cuando se hacen las preguntas de esa forma, que por parte del equipo de gobierno se respete. En el caso de hoy mismo, en el caso de la Comisión de Territorio, ha habido una pregunta nuestra que era para ser respondida por escrito, tan concreta como cuánto costó una pantalla, cuánto cuesta el mantenimiento, y eso no se ha respondido por escrito, se ha respondido en comisión. Entonces, estamos de acuerdo con lo que has dicho, vamos a facilitarlo, todos, de acuerdo. Entendemos el procedimiento. Lo que pedimos es que por parte del equipo de gobierno, cuando los grupos pedimos que la respuesta se dé por escrito, se dé por escrito, y a poder ser en un plazo razonable. Pero esto ya sería igual mucho pedir. Pero eso es lo que estoy pidiendo, absolutamente nada más. Y en este caso, posiblemente el error ha sido nuestro, la pregunta tampoco tiene prisa, si no se puede responder ahora, se responde en septiembre. Y bueno, se han pasado 3 años, pueden pasar 3 años y 2 meses. Entonces, ya está, pero quiero decir, por concretar, de acuerdo, el procedimiento no vamos a entrar a discutir, es ese, vale, lo conocemos, hemos cometido un error, pero por favor también, en el otro sentido, y que se transmita esto también en esas reuniones de coordinación entre secretarias, si se solicita por los grupos de la oposición que la pregunta se responda por escrito, que así se haga. Nada más que eso. No en comisión ni por escrito, sino no, por escrito. Bueno, pues como estamos trabajando en ello, intentaremos a través de un escrito, una instrucción, aclarar cómo se tiene que plantear todas estas cuestiones. Y digo, porque se nos va a ir de hora, pediría que por favor entremos a la pregunta que sí se ha recibido correctamente y así consta en el orden del día. Vale, Getxobono kanpaina abian dago eta honi egindako komunikazio planari buruzko zenbait datu argitzearren hurrengo galderak ditugu. Komunikabideen planan ikusi dugu publizitateko baliabide ezberdinetan zabalduko dela, baina ez dugu inon topatu zenbateko inbertsioa egingo den baliabide bakoitzean. Hori dela eta jakin nahiko genuke baliabide bakoitzeko inbertsio kopurua. Bestalde, bigarren galdera da, nork egin du komunikabideen plana eta zenbat ordaindu zaio enpresa horri? Nork kontratatu du publizitate baliabide bakoitza? Guztiak enpresa berdinak egin baditu, zein da enpresa hori eta ze prozedura erabili du baliabideak kontratatzeko? Zergatik zatitu da Getxo Bono kanpainaren egikaritzea gutxienez 7 kontratu desberdinetan? Zein da zehazki Eñut enpresak egin duen lana? Publizitate euskarrien planifikazioa egin du? Kanpoko publizitatearen euskarri fisiko eta digitalen produkzioa bere gain hartu du? Aurkezpenean, kanpaina horretan 80.000 euro inbertituko zirela esan zenuten. Eta guk topatu ditugu kontratuen arabera, 34.900 euro eta 900 euro dira gehi beza. Nola inbertitu da gainerako publizitatea? Ze enpresa arduratuko da online bidezko publizitate programatikoa egiteaz? Enpresa horren kontratua jaso nahiko genuke. Ez dakit, erantzun aurretik erantzuten duen edo galdera hau azaltzen dudan lehenengo, zer nahiago duzu? ¿Quieres responder directamente o prefieres que explique un poco por qué hacemos esta pregunta y cómo la queremos hacer? Bueno, a ver, guk egiten dugu galdera hau, ze, claro, ikusi dugu hainbat kontratu dauzela, egia da jaso dugula dokumentu hau, plan de medios honetan optiko bat dago bukaeran, baina optiko honek ez dauka medio bakoitzean egingo den inbertsio kopurua eta hori garrantzitsua da. Plan de medios honi falta zaizkio datu teknikoak, hau da, medioak aukeratzeko guk hau ikusita pentsatu dezakegu hiru medio aukeratu direla, tokikoak direlako, zehazki Vinilo irratia eta Iruka, Eñut enpresa aukeratu da tokikoa dalako, Aretako enpresa badalako, baina, claro, gero bestea ez dugu ikusten, bestea ez dakigu nola gauzatu den. Topatu ditugu kontratuak dira, batez be, Eñut komunikazioarekin sinatzen dana, baina hemen kontratua oso zabala da, ez da zehazten kontratu horretan zenbatekoa da, eta hori kontratu txiki bat da, beste kontratu bat topatu dugu, Karakter Kantabriko, hau da Vinilo irratikoa, beste bat topatu du Comunicaciones y Ocio Interactivo Social Limitada, kontratu hau da, Bizkaibusekoa, eta beste bat topatu dugu Metro Bilbaokoa, eta beste bat topatu dugu, Irukakoa, eta bestea, bueno, horiek dira topatu dugu kontratua. Normalean, kasu honetan egiten dena, eta askotan ere gainera horrela merkeago erosten da, eta kasu honetan tarifara erosi duzue batez be Metro eta Bizkaibus, da, kontratazio enpresa batekin, una central de medios batekin egitea. Gainera zuek badaukazu udal honetan badago central de medios bat kontratatuta. Orduan, jakin nahi dugu zergaitik egin den hau horrela, eta gero, publizitate programatikoa hemen agertzen dana, zenbatekoa izango da eta nork egin duen. Eta bakoitzak zer egin duen, ze ez daukagu zehaztasun hori. Eta ez dugu ulertzen zergaitik kanpaina horren beste zatitu dan hainbat kontratu txikietan. Teoriaz kontratu bakar bat izan beharko litzateke. Gehien jota bi. Bai, Iñigo. Vale, bueno, paso a responder cuantas preguntas han hecho hincapié en una de ellas. En el plan de medios de comunicación hemos visto que se incluirá diferentes recursos. ¿Quién ha elaborado el plan de medios? Perdona, no te he Perdón, entendido. Barkatu, ¿no me escuchas? Ez dizut ulertu. A ver, ¿quién ha elaborado el plan de medios de comunicación y cómo se les ha pagado a estas empresas? ENUT, como que es uno de los contratos que es de 17.545 euros, que es el que ha hecho el diseño, la estrategia, la compra programática, los vídeos, la adaptación, las cuñas y la producción. Lo que se ha hecho desde promoción económica es distribuirlo en soportes distintos. ENUT ha hecho ese estudio, ese diseño, luego se ha hecho con Comunicat, el Bizkaibus más la producción más el puente colgante. Eso tiene una cuantía de 12.039,50, IVA incluido. Con el metro JD de Caus se ha hecho por 8.385,30, con Radio Vinilo, que es un clásico que usamos en nuestras campañas, por 3.025, con Iruka por 1.016 y con Anuar y Jantur por 1.815. Lo que han hecho desde promoción es utilizar a Eñut para que haga un un diseño y luego desde el mismo ayuntamiento, han contratado en soportes diferentes estos otros contratos. O sea, que no es un fraccionamiento, entendemos que es que se ha distribuido en los soportes de distribución especializados diferentes. Se ha hecho desde promoción económica, no lo ha hecho EÑUN. Y en cuanto a lo que comentas de los 80.000 que se dio información, el presupuesto de comunicación del Getxo Bono era de un máximo de 50. Esto suma los 17 de EÑUD y 26, 43.826. Como he dicho al principio de la presentación, esto va a variar bastante. Va a variar bastante porque tenemos que hacer una corrección en esta comunicación importante, más que nada por el éxito que ha tenido el Getxo Bono y, evidentemente, en ese plan de medios se mandaba una cronografía de dónde se iba a publicitar y obviamente, en septiembre no vamos a estar publicitando el Getxo Bono, al menos la adquisición del Getxo Bono. Por lo cual, tenemos que corregir todos estos contratos. Es verdad que había unas bonificaciones en cada uno de ellos, que se te dará el detalle si quieres en alguno de ellos, y que puede ser que perdamos en la bonificación en lo ya realizado, pero evidentemente sí, siempre lo que buscábamos era poder ajustar o anular esas campañas si el Getxo Bono, tenía el éxito que ha tenido, que evidentemente no esperábamos que en 5 semanas volaran todos los bonos. No sé si eso contesta a tu pregunta. Básicamente no, porque dices lo que yo he dicho. Esto visto desde fuera y desde cómo funciona la publicidad y los contratos de publicidad, es un fraccionamiento de contrato de libro. De libro. Normalmente pueden salir contratos de creatividad y pueden salir contratos de planificación y contratación de medios. En este caso, habéis hecho una planificación de medios, que es esta, la que nos habéis enviado vosotros, en la que se seleccionan unos medios. En este concreto se habla de un target y se seleccionan los medios de publicidad o no. Y cuando vamos, nos dice que el medio es un medio de transporte grande, muy bonito, tal, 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 pero no tiene ni un momento, no tiene ni un dato en cuanto al impacto del medio de transporte, la audiencia a la que llega, en qué momentos llega y demás, que es lo que habitualmente hay en los contratos de planificación de medios. Lo mismo nos ocurre exactamente con lo del Puente Vizcaya, que bueno, puede ser local. Y lo mismo nos ocurre luego cuando nos vamos al contrato de, bueno, Vinilo Iruka, ya he dicho que es un local, por el contrato de Bizkaibus. ¿Vale? Entonces, aquí no hay datos para hacer una planificación de medios. Con esto que está aquí podemos pensar que la planificación de medios, que es una tecnología que tiene y tiene herramientas informáticas y demás, se ha hecho de una forma a ojo de buen cubero. Esto es lo que podemos pensar. Pero claro, resulta que es que decís que EÑUD se ha encargado por 17.000 euros de diseñar la campaña, de diseñar el plan de medios, de producir los soportes, porque a mí que me parece que también EÑUD ha producido los soportes en papel para los OPIs, y también se ha encargado de la compra programática. Pues no sé, los de EÑUD desde luego son muy baratos y han hecho todo eso. Pero luego, lo otro que habéis hecho, a nuestro entender, es una fraccionación de contrato. Normalmente esto se contrata y además te sale más barato, pero bueno. Ahora, lo de los 80.000 euros yo no me lo he inventado. En la pregunta está el enlace de vuestra nota de prensa, donde dice que la campaña que se ha destinado este año a Getxo Bono son 80.000 euros. Entonces, queremos saber si os equivocasteis en la nota de prensa por ser benévolos o si... Porque lo que aquí hay son 34.900 más IVA. Y entonces, lo que no entendemos y la respuesta que nos habéis dado es por qué se han fraccionado estos contratos. Y es lo que nos... que luego no va a ser tan fácil cambiarlos. Pero ¿por qué se han fraccionado estos contratos? Porque claro, tenemos 5 contratos seguidos, todos menores, por el mismo objeto. El mismo. Entonces, esto tiene un nombre. No entendemos que se hayan fraccionado. Nosotros entendemos que se ha distribuido en soportes diferentes. Y cuanto a los 80.000 puede ser un error, porque 80.000 puede coincidir con el presupuesto del programa de sensibilización y puede ser un error, pero no del Getxo Bono. El Getxo Bono, como el Getxo Ekinez dice, tiene un máximo de 50.000 euros.. Estado, aunque no se comparta. No, termino, solo un ejemplo. Si yo contrato con el que me alquila la hormigonera, el que me pone el cemento, el que me vende los azulejos y el que me lustra la calle una vez terminada la reparación de una acera, eso es un fraccionamiento del libro. Bueno, aclarado el tema, ya veo que no se comparte, pasaríamos a alguna otra pregunta. Bai, Paula. Sí, hemos visto que sobre las videoactas, al observar la web municipal, que no están actualizadas, las de las comisiones específicamente, porque la última disponible, en el caso de la de territorio, es la de febrero y en el resto del último mes disponible de las videoactas es de abril. Entonces, bueno, saber por qué está ocurriendo esto, si es que hay retrasos y solicitar sobre todo que se actualice esta información para poder acceder a las mismas. Vale, tomamos nota, revisamos a ver el por qué no están colgadas, en su caso, e intentaremos, evidentemente, pues corregir esa situación cuanto antes. Bai, Ibon. Una respuesta por escrito que recibimos el día 9 de julio nos remitía a la memoria de actividad del 2020 que estará colgada en breve. No ha sido tan breve porque esta mañana no está colgada. Entonces pediríamos que se cuelgue. Y luego hay unos datos que nos preocupa, que la respuesta que recibimos es que no se miden. Entonces la petición sería que Getxolan los mida concretamente. Cuando pedimos cuántas empresas que han recibido formación por parte de Getxolan permanecen abiertas, vuestra respuesta es que no tenéis ese dato porque no lo medís. Nos gustaría que se mida porque es una forma de ver cómo evoluciona la economía. Cuando pedimos cuántas empresas que han recibido subvención de Getxolan permanecen abiertas, también nos decís que no lo medís. La petición es que lo midáis porque si vamos dando dinero, pero si sabemos cuál es el, sin saber cuál es la efectividad de los programas, pues no vamos a ningún lado. Eta bakarrik bi eskari horiek. Vale. Sí, una última pregunta, que ya hablamos de esto en otros meses. Como a organización se trae un decreto que está relacionado con los trabajos de acondicionamiento y utilización de la góndola central del mercado de Algorta por 22.100 euros, saber si ha habido algún avance más, aparte de lo que se nos comentó en anteriores comisiones, ya que este tema se trae a organización, pero luego en organización nos suelen decir que estos temas mejor hablarlos en la comisión donde está el concejal que nos pueda responder, pues aprovechar a preguntarlo aquí. Bai, Iñigo. Sí, creo que en la última comisión te dije que estaba a punto de trasladarse el frutero y ya está ubicado en su nueva ubicación, que es perimetral, y ya está la góndola central libre y los tres huecos, los tres puestos que hay allí que se están dinamizando, tanto desde Getxolan como también las bibliotecas, ¿no? Están usando uno de los puestos y se va a empezar a dinamizar, pero las obras necesarias, adecuaciones, están ya completas. Ha habido que hacer cambios en la parte eléctrica y alguna más, y ya el puesto de frutería, que es el que quedaba en la parte central, ya está en una de las entradas, ahí ubicado y todo eso está ya resuelto. Bueno, pues si no hay ninguna otra pregunta, damos por finalizada la Comisión de Ciudadanía. Eskerrik asko guztioi.